Clara Bergaletxe. Ni Sara Trezola naiz. Ta ni Irati Rodríguez. Jo Sara Birlione. Ni Leire Jauregi naiz, ta Upe Lusa da. Proiektua sortuzan gure arteko elkarrezketa baten ondorioz, ez? Asteburu bat agero, pues jarri gina pixka eta osnartzen, eta galdera bat sortuzan. Zenbat aldiz fingitu dugu orgasmo bat. Ta tamalez kontuatu ginen ba guztiok bizipenoi jasan deula, ez? Ta zara ez bat ez bitan izan. Maizago izan dala. Ta azkenen pixkator kontuatu ginen ba arazo bat zeola gure artean o hain normaltzat hartzen denun gauza bat ba ez zeola ondo, ez? Autoezagutza hori azkenen beti sexualitatea, emakume sexualitatea tabu bat izan da, gure, bueno, gizarten. Eta horreatik ikusi honen, ba, oi, ba, gure autoezagutza hori ez daula azkenen asko lan zen. Ba, aurrera ben bat, ez? Ba, netzako pelusa da nola plazaratze deun gaia, ez? Osa, netzako hori da pelusan garrantzitsua, osa, nola plazaratze deun gai bat, ez dana bat elandu, eta beti ondanak gizonen ikuspuntu batetik. Netzako hori da pelusa ez nola ematei eue baita, azkenen emakumeen ez ikuspuntua eta emakumeen ahotsa, ez? Askotan orain arte erakutsi duena, o gure ingurun ikusi duena izan da sexualitatea gaitasunekin lotuta, sexualitatea ordunaldiekin lotuta. Eta gu bilatzen genuena hoi da, ez? Jostailun bidez zure gorputza ezagutuz, nolabait hone denon funtsa dela plazera lortzea eta honekin disfrutatzea. Eta askotan bagu gure buru jartzezkion barrera horiek deuseztatu eta naturaltasunez kale ateratzeko ba funtsakin sortu zan pixkat pelusa. Landu nahi deuna da, jo, pues, gai hau plazaratu nahi deu, kaleatea nahi deu, askotan kontuatu gea ba, olako sexualitatea eta gai intimok edo oso zirkulo itxitan bezala galditza diela. Orduan gure helburutako bat da nola hau kaleatea eta nola eakutsi jo, ba, naturaltasunez dutzen daitekera este zirkulo batzutan eta azken nola baiteko debate horiek sortzea, ez? Ba, gazteria auzolanak, ez? Diru laguntzak eta ekimenak nik uste lagun digula eta diputazioak imatea gaia lantzea, ez, instituzioa aldetik, ez, hori baita garrantzitsua ikusi dela, ze, ez, dator azterketa aterik datuk ez daudela, eta, ez, instituzio publiko askotan ez duela lantzen gai hau, eta nik uste hor dago harremana, ez, nola alditeun, nola aldeun elkarlan batin, ez, beste agente eta aktore batzukin garrantzitsu diala gure lurralden, ez. Gaur bertan ez dutu dugu beste egitasmoa, moda jarana, eta jo, ze garrantzitsua dan gure ingurun sortzen nahi dian ba, ekintza txikik ezautzea, eta beste gazte batzu aktibatzen nahi dian gauzak ezautzea, ez, denon artean ba, hau aurre eraman alizateko. Eta garrantzitsua dela bita gaztere auzolanak nahi dula gaztek daien proiektuk ez gauzatzea eta aurre amatea, eta nik uste toi ez oantxertan ba, asko duai dela bultzatzen eta beharrezkoa dela, ez?